Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 15, asteazkena, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Gaurkoan, Garazi San Martin aktorea eta sortzailea izango dugu hemen platoan. Garazik, jaiaren erregina eta iruzurgilearen showa eramango du bihar urtarrilak 16 zaldiko maldikora eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Maite Aranbururekin egongo gara, Gartxot ekimenako kidea dena. Gartxot ekimenak, Gartxot eguna antolatu du urtarrilaren 18 eta 19 eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1929ko urtarrilaren 15ean, Euskerea aldizkariaren lehen alea argitaratu zuten Bilbon. Euskaltzaindiak euskara arautzeko zituen irizpideen aurka sortu zuen euskaltzale bazkunak. Hizkuntza arautzeko autoritate bakarra Sabino Arana zela iritzita. Euskaltzaindiaren buletina euskera zen, Euskerea izena beraz ez zioten ausaz jarri. Egun berean baina 1951ko urtarrilaren 15ean, Bartzelona futbol taldea bere izena gaztelaniaz jartzera behartu zuten agintari frankistek, Club de Futbol Barcelona. Hilabete lehenago gobernu frankistak dekretu baten bidez talde guztiak behartu zituen izenak espainolez idaztera, gainontzeko hizkuntzetarako hitzak eta neologismo ingelesak ezabatzera. Neurri honen eraginez, Bilboko Atletikek ere izena aldatu behar izan zuen eta Atletico de Bilbao deitu zen 1972an legea indarrik gabe utzi zuten arte. Urte batzuk geroago, 1978ko urtarrilaren 15ean, Bartzelonako eskala aretoari sua eman zioten eta bertan zeuden 4 langile hil ziren. Egun hartan CNT sindikatuaren manifestazioa egin zen, Moncloako itunen aurka. Espainiako poliziak hainbat anarkista atxilotu zituen sutea eurei egotziz, naiz eta gerora frogatu zen, atentatuaren erantzulea poliziaren konfidente bat izan zela, anarkisten aurkako muntaia abiatzeko. Eta bukatzeko 2005ko urtarrilaren 15ean Euskal Herriko Laborantza Ganbera sortu zuen Ainitze Monjolosen. Frantziako gobernuak urtetan egin du honen aurka, departamentu mailako ganberak behar hori asetzen zuela esanez. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean ikuskizuna egongo da zaldiko maldikon. Garazi San Martinek jaiaren ergina eta iruzurgilearen showa eramango du zaldiko maldikora. Arratsaldeko 7:00 hasiko da emanaldia. Ostiralean Burlatako BGBD elkartasun jaialdia egingo da Burlatako gaztetxean. Udalak alternatibarik gabe gaztetxea desalojatu nahi zuela salatu zuten irailean eta 2 eguneko elkartasun jaialdia antolatu dute orain Burlatako gaztetxean. Urtarrilaren 17an eta 18an gaztetxearen beharra aldarrikatzeko kontzertuak egingo dituzte. Sarrerak bihartik aurrera Salgai, Orreaga, Amadeus eta Ezpala tabernetan. Larunbatean, alde batetik, goazen 11. urteurren kontzertua egongo da ikusgai Baluarten.
Euskal Telebistako goazen telesail arrakastatsua baluarten bueltan izango da 11. urteurrenaren kontzertu emanaldiarekin. Aldaketak izan dira basakabin, beraz ez galdu. Arratsaldeko 4:00 eta 6:30 izango dira. Sarrerak salgai. Beste alde batetik, Kutxartean izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Mundua abenturak bizitzeko kutxa handi bat da. Kutxartean antzezlanaren bi protagonistak kutxa batzuetan bizi badira ere, ametsesko lekuetara bidaiatzea imaginatzen dute. Gainera, Errobiren 50. urteurrenaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. Anje Dualde eta Michel Dukau buru dituen Lapurdiko Errobi talde mitikoak 50 urte bete ditu oholtza gainean eta horixe bera ospatzeko biran izango dira Gaiarre antzokiko oholtzan. Larunbatean baita ere artea humorizko antzezlana ikusteko aukera egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Sergiok estilo moderneko margolan bat erosi du dirutza handiaren truke. Markosek haren lagunak kuadroa gorrototu eta ez du sinisten Sergiori ura egiazki gustatzen zaionik. Hirugarren adiskide bat, Ibon, bitartekaritza lana egiten saiatuko da Markosen eta Sergioren artean. Artea antzezlana taularatuko dute Ramon Agirre, Joseba Apaolaza eta Asier Ormazak Zizur Nagusiko kulturetxean arratsaldeko 8:00, 6 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario Notiziasen argazki nagusian, suhitzaileek sutea itzali zuten, baina Tonamira aretoa eraikineko garrantzitsuena erabili ezina geratu da. Titularrean, sute batek planetarioko gela ikonikoa suntsitu eta erabileratik kanpo utzi du. Sua proiekzioen espazioan piztu zen, izarren bitxigilentzat hartzen den espazioan. Kultura departamentua programazioa leku aldatzeko eta egokitzeko beste leku batzuk aztertzen ari dira. Suhiltzaileak beldur ziren kupula ez ote zen eroriko temperaturagatik. Hori koloreko berriaren argazkian, noaineko leherketaren ondorioz suntsituak geratu ziren etxeak ditugu. Kaltetuen hitzetan, ez dakigu noiz itzuliko garen etxera. Teknikariek ez zuten ihesik antzeman atzo gas zirkuito orokorrean. Leherketako zaurituetako 6 ospitaleratuta jarraitzen dute, 2 ziun. Eskuineko berrietan alde batetik jangela herrikoia Iruñeko alde zaharrerako. Beste alde batetik udalak 350 zuhaitzekin birpopulatuko du Belosoko aldapa. Jarraian eskulan faltak labore emblematikoak arriskuan jartzen ditu Nafarroan. Gainera, su-etena Gazan, azken xehetasunen faltan Katarren arabera. Ondoren Raul García futbol jokalari ohiaren hitzetan, Osasunaren eta Atletiken harrobiak munduko onenetakoak dira. Azkenik, Oierrek bere gola ekarri du gogora San Mamesen lortutako azken garaipenean. Diario de Navarraren titular nagusian, noaingo 250 ebakuatuek oraindik ez dakiten noiz itzuli ahal izango diren. Herrizaingo departamentuak esan du inork ez zuela arriskuaz ohartarazi lehen leherketa baten ostean, eta alkateak akatsa aipatu du bizilagunei etxera sartzen uzteagatik. Argazki nagusian, bizilagun batek atzo goizeko 7:04 aldera eman zuen suaren berri, eta suteak kezko tximinia handi bat marraztu zuen. Titularrean su hartzen du planetarioak. Sute batek kupula eta proiekzio gela bere elementu garrantzitsuenak txikitzen ditu. Beheko berrietan, alde batetik, Australiak argi berdea eman dio Txinako gobernuaren enpresa bati Minamugan. Beste alde batetik, aste zuria Nafarroako 360 ikaslerekin estreinatuko da. Gararen titular nagusian, sindikatuek LGS propioa negoziatzeko eskatu diete Confebaski eta CNI. Elak, Labek, Komisiones Obrerasek eta UGTek Hego Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioa finkatuko duen lanbide arteko akordio bat negoziatzeko eskatu diete patronalei. EAEko enpresa erakundea bileran izango da. Argazki nagusian naiz Gararen 20 bat harpidedunek Euskalduna jauregiko barrunbeak ezagutu zituzten astelenean.
Titularrean operaren zoko eta sekretuak bertatik bertara. Beheko berrian su-etenak gertu dirudigazan, baina sarraskiak ez duetenik. Erdiko berrietan, goikoan Mikel Irujoren hitzetan, ez da onargarria horrelako erabaki bat beseatzeri buruz elkarrizketarik gabe hartzea. Behekoan Miren Barasaren hitzetan, gripe agerraldi hau tipikoa da, urtero iristen da. Goiko berrian biktimarikiko kontaktu onartuak aipatzen ditu Mario Lopezek. Berriaren argazki nagusian, Gernikako sare feministaren elkarretaratzea atzo Bizkaiko Justizia Jauregiaren aurrean, Bilbon. Titularrean feministek Lopezen auziko biktimarentzat erreparazio prozesu bat eskatu dute. Lointek Gernikako entrenatzaile ohia epaitzen hasi dira, adingabe bati sexu abusuak egitea egotzita. Gernikako sare feministaren ustez garrantzitsua da biktimen testigantzei balioa ematea. Beheko argazkian, bezperako leherketaren txikizioa atzo noainen. Jendea bere kabuz hasi zen alde egiten, beldur zelako. Noainen 120 etxebizitza hustu behar izan dituzte gas isuri batek eragin zuen leherketa baten ondorioz. Guztira 250 herritar atera behar izan ziren etxetik eta ez dakite noiz itzuli ahal izango diren. Ezkerreko argazkian Michel Aire Etxebarren dugu. Salvador Bigarrena zendu da. Honen ondoko berrietan, goikoan Bairouk berriro hasiko du pentsioen erreformari buruzko eztabaida, 3 hilabetean egiteko. Behekoan Asperdura, sormenerako ukuilu edo deseadostasunerako amildegi. Goiko berrian Nafarroako Pilota Federazioko presidentea den Andrea Lusarretaren hitzetan, Euskadiko Federazioa zilegi da nazioartekoan sartzekoa eskaera egiteko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian gaur sartuko dira teknikariak planetarioko kalteak neurtzera. Atzo arratsaldean itzalit zuten suhiltzaileek sua. Gaur goizean Foruzaingoko teknikariak barrura sartuko dira sutearen kausak argitzen hasteko. Haiekin batera kalteen tamaina neurtuko duten adituak ere arituko dira lanean proiekzio gelan. Eskuineko berrietan, goikoan Eki Petriatiren hitzetan, justizia feminista baten oinarriak zeintzuk beharko liratekeen izan aztertuko dugu. Emakume mundu martxak jardunaldi feminista antolatu du Atarrabian urtarrilaren 25erako. Protokoloak aztertuko dituzte eta egokitu. Zer nolako justizia feminista beharrezkoa litzatekeen ere landuko dute. Hausnarketa kolektiboa egitera deitu dute. Eki Petriarti mugimendu feministako kidea elkarrizketatu du Euskal Herria Irratiak. Behekoan kontuen ganberak ahuleziak antzeman ditu errenta bermatuaren kudeaketa eta kontrolean. Kontuen ganberak txosten bat argitaratu du errenta bermatuaren kudeaketari eta horren enpleguan duen eraginari buruz. Azterketa 2019-2024 aldiari dagokio. Kudeaketa konplexua da, helburu bera duten 2 laguntza mota daudelako, errenta bermatua eta gutxieneko diru sarrera. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Garazi San Martiniekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi. Bueno, jaiaren erregina eta iruzurgilaren showa eramango zu Zaldiko Maldikora, ez da? Nola, barkatu. Jaiaren erregina eta iruzurgilaren showa eramango duzula Zaldiko Maldikora. Bai. Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, zuk aktorea eta sortzailea zara. Eta goazen igual zure ibilbidearen inguruan hitz egitera. Noiz hasi zinen aktore moduan? Hasi nintzen berandu, edo, bueno, ez neukan argi txikitatik askok daukaten bezala. Eta, bueno, lehenengo hezitzaile izateko ikasi nuen, gorputz heziketako magisteritza ikasi nuen, baina ez neukan argi hor egon nahi nintzenik eta
ondoren hasi nintzen antzerkia egiten eta hor motibatu nintzen eta jarraitu nituen ikasketak alde horretatik eta lana baita ere. Osea, hasiera batean ez zenuen antzerkirik egin, ja heldua zinen arte, ez? Txikia nintzenean bai egin nuen, eskolan, baina hori, baita ere egiten nuen kirola eta hasieran beste alde horretik joan nintzen. Igual ez nuen ikusten aukerarik, ez, aktorea izateko edo, ez. Eta gero, bueltatu zitzaidan grina hori edo tal, eta... Eta zein izan zen, puntua erabaki hori hartzeko? Ni Gasteizen ikasi nuen magisteritza, ez, momentu horretako magisteritza, eta bazegoen ikasbai gorputz adierazpena. Eta hor, pilo bat gustatzen zitzaidan, eta ez dakit nire gorputzak edo nire buruak gogoratu zuen, hori, nire txikia antzerkia egin nuenean, eta esan nuen, hori, igual hori izan zen. Eta gero nik ikusten dituen Iruñatik beste aktore batzuk, ez, gauzak egiten, Nafarroko antzerki eskolan, eta esan nuen, justo langabezian nengoen, orduan hasi nintzen hori ikasten. Eta ja, mundu horretan sartuta, posibleago ikusten duzu dena. Osea, magisterintzan bertan piztu zitzaizun hor zerbait, eta gero ja, erabaki zen. Ikasgai batekin. Eta nola izan da zure ibilbide profesionala aktore moduan? Iruñan ikasi eta gero, joan nintzen Bartzelonara formakuntza osatzera, sorkuntza eta antzerki gestuala ikasi nituen. Eta hasiera batean, eskola internazionala zen, orduan bukatu zenean mundu guztia joan egin zen, ez genuen konpainiarik sortu. Eta ni saiatu nintzen hor zerbait egiten, hasi nintzen erresidentzia bertako toki batean erresidentzia bat egiten, baina Bartzelonan eta hiri handietan asko dago, baina oso zaila da norbait izatea edo, hasi behar zara oso pauso txikiekin. Eta batean COVID-a heldu zen. Eta bueltatu nintzen, eta hemen hasi nintzen konpainia batekin, Nafarroa da txikiago. Orduan, zerbait egiten baduzu, baina norbait ezagutzen duzu, eta hasten, pixkanaka, hori, alde batetik bestera mugitzen, egin dut bidea. Osea, igual gauza gutxiago daude egiteko, baina mundu horretan mugitzen bazara, ez? Bai, hori da. Orain nago hainbat konpainiatan, eta nirea sortzen dut, osea, superongi, bai. Eta orain horretan zabiltza, ez? Bai, beti hori, orain naiz autonoma eta aktorea, orduan, da pixka bat prekaritate hori, ez, beti alde batetik bestera mugitu behar naiz, osea, ametsa ideala konpainia bat sortu eta bakarrik zurearekin eta gira batekin, bakarrik funtzio batekin, hori ez daukat. Baina, gustora nabil gauzak egiten. Eta horretan noiz sartu zinen eta zergatik? Nun? Konpainia sortzeko prozesu horretan? Osea, ni sartu nintzen, ja sortuak zeuden beste konpainia batzutan. Eta ni neurea sortzen, hasi nintzen eskaera batetik. Arrotuk dela Iruñako gune LGTBIQ+a, jardunaldiak egiten ditu, eta esan zuten, Garazi, behar dugu bakarrizketa bat. Eta hor hasi nintzen, esan nuen, hau da nire abia puntua, eta hortik hasi nintzen gauzak nire kabuz egiten.
Eta orain ditut, bi bakarrizketa eta gero beste show bat, antzokietarako eta. Eta bakarrizketetan zer kontatzen duzu? Bakarrizketa honetan hitz egiten dut iruzurgilearen sindromeaz eta jaietan barnean dagoen matxismoaz. Bi gai horiek nahasten ditut eta pixka sinopsia da ni naizela musikari artista bat badoala kontzertu batera eta bakarrik agertzen da. Bere bandarekin etorri behar zen eta bakarrik agertzen da eta kontzertua jo behar dut, baina hasten naiz hitz egiten eta hasten naiz zaskak botatzen en plan hori prekarietatea, lanbide ezberdinak izateaz, iruzurgeliaren sindromea da ez sentitzea inoiz hori merezi duzula, ez? Eta gero, sartzen naiz jaien munduan, nola hori rol banaketak, adibidez, jaietan gertatzen dira gauza asko ikusten direnak, ez, adibidez, behin-behineko sukaldaria, ez, askotan dela gizona, ez, eta guztiok txalotzen dute, eta ez da ikusten, ez dira ikusten zaintzak, ez, edo, txoznetan, ez, nolakoa den giroa, eta, bi gai horiek nahazten ditut. Eta da, bakarrizketa eta kontzertua da, nola bertsioak jotzen ditut. Eta nola nahazten duzu dena show batean? Hori ikusi behar da, ez baina, pixkat nire pertsonaiarekin, ez? Osea, justo hitz egiten dut gure lanbideaz, osea, orduan, hasten naiz eta asko kostatu zait hona etortzea, zepin-pipin, eta, abesti bat neukan, eta dena doa aritua mezu hori bidaltzeko, ez? Ezakit. Eta nola egiten duzu, ezakit, errealitatea eta fikzioa, ezakit, nahasten dituzun? Ja, bai, ze, askotan hitz egiten dut benetan, baina gauza asko ez dira benetakoak, baina sentitu ditut, ez? Osea, baneukan beste bakarrizketa bat, maitasun harremanei buruzkoa, eta gauza asko gezurra ziren, eta maite mintzen nintzen pertsona batetaz, maite zuela izena eta gezurra da, eta jende askok bilatu dit, badakit ez da gezurra da esaten dut. Eta hemen berdina egiten dut, ez? Esaten dut, lanbide honetan egon nintzen, ez da guztiz egia, baina, igual ez bazait niri gertatu zaio lagun bati, edo hori, deitzen zaio autofikzioa, edo dela errealitatea eta fikzioan hasten dituzula, eta hor geratzen da, zer den egia, zer den gezurra. Eta gero gidoiak zuk prestatzen dituzu? Bai, nik egiten dudanean prestatzen ditut, bai, segun zertaz hitz egin nahi dudan, edo noa nik prestatzen. Eta nola egiten duzu, jartzen dituzu puntu batzuk eta gero inprobisatzeko, ezakit, punturen bat daukazu, nola moldatzen zara? Ja, normalean egiten dut alderatziz lehenengo, hasten naiz improbisatzen zutik, ez, edo mugimenduan, eta hortik ideiak sortzen zaizkit, eta orduan ja pasatzen dut idatziera. Eta idatzitik berriro esaten dut, hau orduan, eta ja hasten naiz nola eskema egiten,
eta banoa improvisatzetik, idaztetik improvisatzera pizkatola, osotasunera heldu arte. Eta gertatu zaizu, show batetik bestera aldaketa handia egotea improvisazio horren ondorioz? Bai, normalean saiatzen naiz, pixkat, adibidez orain, zaldiko maldiko egingo dut, Iruña, Aldezarra, orduan jaia, hitz egingo dudan jaia, San Ferminak izango dira. Edo, bueno, auzoko jaiak, edo, eta bertako gauzak sartzen saiatzen naiz. Eta baita ere, igual, banoa bakarrizketa egiten eta segun nola ikusten dudan publikoa eta ni nola nagoen hori motibatuta edo improvisazioak daude, hor txikiak edo broma berriak ateratzen zaizkidanak ez da esaten du, bueno, apuntatuko dut. Eta nola ikusten duzu hemen Nafarroan aktore lana? Zaila, erraza? Nik ikusten dut potentziala dagoela. Osea, badaude eskolak, badaude aktoreak, gauza berriak egiten saiatzen. Bai, ni batzutan sentitut badagoela aukera, baina batzutan dago zerbait ezin dela gainditu, ez? Ni saiatzen naiz askotan hori toki berrietan egiten edo beste show batekin edo beste ikuskizun batekin handiago dena, kostatzen zait gehiago toki berrietara joatea. Eta gero publikoa konkretua da, antzerkira joaten den publikoa. Eta jende berriari eta batez ere gaztei erakartzea kostatzen, osea, ni uste dut hori dela erronka edo. Batez ere publikoa etortzea, ze ni uste dut badagoela aukera eta badaudela hori, dago Gaiarren, Nafarroko Antzerki Eskolan, programazioa badago. Eta aktoreak daude, hori batzutan hori publikoak beste gauza bat aukeratzen du, edo. Eta emakume izan da, uste duzu zailagoa dela mundu honetan mugitzea? Bai. Eta zertan nabaritzen duzu? Badago, badago pentsamendu bat eta, telebistan orain dela urte batzuk asko agertzen zen emakumeok ez dugula grazia, adibidez umore munduan humorezko ikuskizunak egiten ditut, emakumeok ez dugula graziarik egiten edo beti kexatzen garela esaten dute, ez? Eta, nor ez da kexatzen, ez? Baina, beti dago estereotipo hori gurea gutxiesten. Eta hori alde batetik, kanpotik gutxiesten gaituztela, eta igual, ez dakit, martxoan lan egiten dugu, askotan, ez? Emakumeen eguna da, ez? Edo emakume langilearen eguna. Eta esaten dugu, baina da hilabete bat. Eta gero badirudi, gurea bakarrik balio duela emakume edo feminismoa aldarrikatzeko. Baina programazio normal bat egiteko ez duela balio. Edo zein momentutan gurea egiteko ez du balio. Bakarrik hoietan, fetxa hoietan, egin behar dugu zerbait feminista edo emakume bat behar dugu. Horretaz baita ere hitz egiten dut bakarrizketan, ez kupoa betetzeko. Baina ez interesa dagoelako, begira, orokorrean, gero badaude pertsona asko interesa daukatela. Hori alde batetik, eta gero gure barneko inseguritatea edo sartu zaiguna
Eta hori da iruzurgilearen sindromea, askotan sentitzen dugula, ez garela gai, edo ez dugula merezi, edo nahiz eta kriston kurrikuluma izan, ez dugu ziurtasunez jokatzen, eta hori da, sartu zaigun matxismoa, edo gure lana, esateko, venga, guazen ahalduntzera, eta hau hemen nago merezi dudalako, eta jende guzti hau nik ustera etorri da, Bai, baina ze fuertea ez, bereziki martxoaren programazio horren inguruan. Bai, nire gertatzen zait martxoan eta ekainean, baita ere bollera naiz, orduan baditut bi. Ez, orokorrean, nik lortu dut hilabete guztian lan egitea, baina askotan dirudi dela hori, kupoa betetzeko. Modu orokorrean, ez. Edo ikusten da askotan jaien karteletan daudela dena gizonak eta talde bat neskena, eta askotan talde berdina da, Ez dute asko bilatzen, talde ezberdinak jartzeko eta kupoa bete dute, Da, aktore lanetan gutxi edo asko, neskak ere aktuatu behar dute, ze paper horiek behar dira, baina produkzio lanetan nola ikusten duzu egoera emakumeen idagokionez? Niri hori horrek ihes egiten dit. Pentsatzen dut berdin izango dela, baina handiago. Produkzioan niri asko kostatzen zaidan lan bat da, ze normalean hori ensaiatzen du eta denbora gutxiago ematen diot horri, baina pentsatzen dut izango dela potenteago, tok-tok egitea eta kaixo begira zer daukadan, uste dut izango dela zailago. Eta zure kasuan, nola egiten duzu publikoarekin konektatzeko? Ja, bakarrizketetara bueltatuta? Beti saiatzen naiz, nola berotzen pixka bat, hasieran konektatzen nola bait. Zakit, pixkat parte hartzea, ez ateratzea inor, baina pixkat hortik publikoa sentitzea parte dela. Eta batzutan konektatzen dut gehiago eta beste batzutan gutxiago. Nire trukoa da beti begiratzea, badago beti, hola dagoela prest eta barrezka eta ja zurekin dagoela, eta badago bat hola dagoela eta horri ez begiratu onari, eta gero ja. Eta bazileak eta egiten dituzu publikoari. Nola barkatu? Bazilatzen duzu publikoa... Horrekin daukat beldur ze askotan gertatzen da ikuskizunetan batez ere zuzenak direnean lehenengo hilara utxik geratzen dela. Eta ni uste dut jendeak beldur duela ea ateratzen didaten, ez dakit zer, ze antzerkia, ze entzun dut teknika asko da klaunena edo payasoa edo. Payasoa kontemporanea, ez sudurrarekin. Orduan, askotan dago beldur hori de igual ateratzen didate, igual esaten didate zerbait egiteko, eta uste dut lehen norbaitek gaizki egin zuela ateratzen pixka bat besteak nahi gabe, eta ridikulizatzen. Hori ja ni uste dut gero eta gutxiago egiten dela eta ez dela gertatzen, eta nire bakarrizketetan ez da gertatzen hori. Plan, ateratzea hola.
parte hartzea, pixka bat, esertokitik eta modu baketsu batean. Eta, esan dugun bezala, zaldiko maldikora eramango zu showa. Noiz izango da? Izango da urtarrilaren 16an, osea bihar. Arratsaldeko 7:30. Eta beste lekuren batean egon zara, honekin, gero ze plan dituzu? Orain, egon naiz txantrean, daukat euskaraz eta gazteleraz. Eta egin nuen Zizurren baita ere, Di Castillon, egin ditut herri batzuetan, jaietan edo pixkat lehenago, baina orain hori egin behar dut produktorearen lana eta deitu eta zakit. Eta zer moduz aurre ikusten duzu, zaila? Honekin planteatu dut, bakarrizketa honekin, disfrutatzea. Orduan, egin dezaket edozein tokitan, ez dut behar berezirik eskatzen, joan daiteke, eta egin taberna batean, edo txoko batean, eta planteatu dut, lasai egotea, ez saiatzen egitea lista bat hasieratik. Esan dut, benga, honekin disfrutatuko dut eta joango naiz poliki-poliki. Osa, chill. Ateratzen bada, ateratzen da. Bai. Eta zer nahi duzu publikoa jasotzea honetatik? Etxera joaten denean, esatea. Dago, mezu garrantzitsu bat edo... batez ere mezu bat da, igual izan dugun ametsa, adibidez, artista izatearena, ez da guk pentsatzen dugun bezala. Eta ez dut desbelatu nahi zer gertatzen den bakarrizketan, baina hori, batzutan bidea da politena, eta ez lorpenak edo arrakastaren zentzu hori ez aldatu behar dela, eta arrakasta dagu zoriontsu egotea eta lasai hori. Eta gero baita ere jaien aldetik mezua da ea beste jai modelo batzuk egiten ditugun ezagit. Eta lehen aipatu duzu publikoa oso murritza dela hemen Nafarroan. Zure publikoa ere horrela definituko zenuke? Nire publikoan uste dut normalean ikusi nago beste toki batzuetan askotan euskalduna da, asko mugitzen naiz euskeraz eta publiko euskalduna oso kontzientea da eta oso leiala da. Dagoenean zerbait euskeraz etortzen da eta hori badaukat baita ere hori publiko kontzientea esango nuke. Niri gustatuko litzaidake edonor etortzea, ze seguro ongi pasatzen duela eta gauzak ikasi ez, baina deskubritzen dituela. Eta, ja bukatzeko, Garazi, biharko showa zer da espero duzuna? Jendeak ondo pasatzea. Bukaeran daukat erronka bat, bukaeran nahi dut ea guztiok kantatzen dugun, nirekin kontzertuan kantatzen duten, baina, ongi pasatzea, bai. Eta, ezakit sarrera librea den edo ez?
Uste dut baietz. Uste dut baietz. Bueno, hemendik gonbidatzen dugu jendea, animatzen den, eta zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Mila esker zuri. Ondo segi. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteazkena aldaketa handirik gabe jarraituko dugu. Behe-hodeiak izango dira egunaren hasieran, batez ere iparraldean, baina eguerdi ingururako eguzkitsu geratuko da. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa nagusituz. Temperatura maksimoak antzekoak edo apur bat altuagoak izango dira, baina lehen eta azken orduetan hotz handia egingo du eta izotza egingo du barnealdean. Ostegunean zerua estalita egongo da. Goizaldetik aurrera behe-hodeiek zerua estaliko dute eta ia egun osoa zerua lainotuta agertuko da. Baliteke Nafarroa erdi eta hegoaldean hodeitza saretuago egotea. Kantauri isurialdean aldiz hodeitza trinkoa izango da eta han-hemenka xirimiria egin dezake. Ipar-ekialdeko haize ahula ibiliko da eta temperatura maksimoak pitxin bat jaits litezke. Minimoek berriz hodeitzaren eraginez gora egingo dute eta izotza leku gutxiagotan egingo du. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Maite Aranbururekin gaude. Kaixo, Maite, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo. Bueno, urtarrilaren 18 eta 19 gartxot eguna ospatuko da, ezta? Hori da, bai. Urtarrilean 3. asteburukin batea, baina urteroko zita dugu itzaltzun. Eta, bueno, zer da gartxot eguna edo ekimena? Bueno, gartxot ekimena sortu zen hemen itzaltzu eta zaraitzu baiaran, pixkat gartxot bardoari bere lekua eta bera erakusteko helburuarekin, ez? Itzaltzun konturatu ginen gartxoten inguruko ezerretzeola, eta 2009ko urtarrilin hasi ginen, pixkat elkartzen eta esaten, jarri aldegu gartxoten omenezko zerbait, eta hortik hasi izan bai gartxot eguna martxan eta bai gartxot ekimena ere. Orduan, urtero, gartxot ekimena osatzen dugun bai hemen baiarako jendiek, bai Euskal Herri osotik parte hartzen jendiek, antolatze dugu gartxot eguna. Festa bat, aldarrikapen bat egiteko hemen, eta hori ospatzeko eta denak elkartzeko. Eta ekimena bideratua dago bakarrik egun hau edo bi egun hauek prestatzeko edo zerbait gehiago egiten duzue urtean zehar? Gartxot ekimena elkarte formal bezala sortu genuen eta egun bat bazkidez osatua gaude. Eta gure ekimen nagusietako bat hau izatea, gartxot eguna antolatzea, eta beste bat eta gartxot egunean baita indar berezile duena da elkorreta gartxotenko bazulorainoko bidea mantentzea, bai? Bidea orain dela 10 bat urte hasi ginen markatzen eta bide ofizial bezala egiten, eta urtez urte gure gain hartze dugu bide honen mantenua, bai markajea, neguko elurren ondoren zuaitzak eta animali paso guztia txukuntzea, eta bar. Orduan, gartxote ekimena egun honetaz gain, badu bidearen mantenuan lana, eta gero ekainaren 23an Udamuga festa antolatze dugu baita hemen itzaltzuko mendik asko baten, udari ongi etorria emateko. Eta gero, urtean zehar hemen Baiarako Euskararen aldeko ekimenetan parte hartzen saiatzea eta ekimen guzti horiek bultzatzen baita.
Primeran. Eta, nortzen Gartxot eta zergatik izan zen hain garrantzitsua? Gartxot izan zen 11. mendeko bardo bat, eta bere semearekin batera hemen inguruko herri eta festak xamurtzeaz gain abesten, Orreagako fraien gidari lanak egite zituen. Fraien gidari lan horietan eta abesteko tarte horietan, fraia konturatzen dira bere semea Mikelotek oso ahotz polita duela. Eta hor hartzen dute Orreagako abadian, kakotxarte impreso, latinezko abestiak erakusteko, ez? Gartxot itzaltzura bueltatzen da, baina kezka horrekin semea Orreagan duela. Orduan, semearen bila joten da, semea askatzea lortzen du eta berriro itzaltzura ekarri eta hemen beraien bardo eta hartzai biziarekin jarraitzen hasten die. Baina Orreagako fraiek ez daude konforme, orduan bere bila etortzen die eta Gartxotek itzen zion bere semeari betzitula berriz fraien eskutan utziko. Eta hemen itzaltzuko plazan, atzaparkada bat lurrekin semea itotzen du. Ondoren Gartxotek badaki, jaso behar dula zigor bat egin duenagatik, eta berak esaten du elkorretako behartza ibiltzen den mendiparajeko zulo batean nahi duela kondena hori bete. Eta han pasau zuen Gartxotek negu oso gogor bat, eta hemengo jendeak ezin izan zuen laguntzera jun, jana eman eta bar, eta elkorretako parajean nintzen, bere zigorra betez. Eta noiztik egiten da egun hau? Guk lehenengo aldiz jarri genuen Gartxoten taila bat 2009ko urtarrilean itzaltzuko plazan, eta orduz gerozti urtero, urtarrilean 3. aztin gutxi gora bera, ospatze dugu Gartxot eguna. Egia da, egun honek izan dula bilakaera bat, bai? Hasieran hasi ginen zerbait xumetik, abesti batzuk, hamaiketako txiki bat, eta listo, eta gero jungea pixkanaka, bai Euskal Herri osoko jendea elkartzen, eta festak beste dimentsio bat hartzen, ez? Eta ondoren, 2 eguneko festara pasau ginen, baita egitarauan sartu behar genulako mendimartxako ibilaldia, eta orduan hasi ginen karpa montatu, eta 2 eguneko eguna, Gartxot eguna 2 egunekoa prestatzen, gaur egun dugun arte. Eta dena, festa handitu denean, dena orainik ekimenetik antolatzen duzue, edo laguntzarik jasotzen duzue udaletik, edo ezakit? Bai, gaude 6-7 eguneko taldetxo bat, pixkat aztegeana irai inguruan mugitzen, eta pixkat egitarauei forma ematen. Itzaltzu bertako jendea, eta gero Andoaineko pare bat, eta gaude hor taldetxo bat mugitzen geana, edo azte geana forma ematen. Eta dana auzolanean egiten da. Bakoitzadakin hori egiteko eskaintza luzatze jo, beti norbaitek ez danak baietz esaten digute, eta gero bolonresekin. Bai, hasiera baten karpa montatzeko ere bai, gaur egun maila montatzeko, bazkaria zerbitzatzeko, barra txandakiteko, hori deialdi zabal bat itea, bolonresak eskatuz, eta beti erantzun ona jaso izan dugu. Eta lehenengo aldia nola izan zen, nola erabaki zenuten hau antolatzea? Esan dizudan bezala, ez? Gartxot oso ezaguna zen bai Euskal Herri mailan, Arturo Kampionek idatzi zuen historiagatik, Benito Lertxundiren abestiagatik, Asisko eta Juanjoren, lehendik Asiskoren komikia, ondoren pelikula eta bar. Itzaltzuk zerbait eskaini behar hori sentitzen zulako, ez? Eta hortik hasi ginen, modu xume baten, Adrian Labadik egindako taila bat jarriz hemen plazan,
eta hortik, egia esan, jakin gabe ze garapen izango zuen egun horrek, ez? Eta batzutan esate dugu, harrapatu gaitula, hori, ez jakintasun hortan, zerbait potenteaino. Eta horren ondorio da, eukidun bilakaera, eta gaur egun, bazkariko txartelak bere alagazta hau ziren, jende pila badau itxaron zerrendan, jendik interes handia dula, ez? Bueno, baina pozik, ez? Bai, pozik, ardura puntu handi batekin, baino bai, oso kontent. Eta bilakaera honen ondorioz, hasierako helburuak aldatu egin dira? Ez, Gartxot ekimena elkarteak baditu 3 helburu nagusi, badala Gartxoten kondaira zabaltzea, euskara sustatzea eta auzolana indartzea, ez? Eta 3 helburu horiekin jarraitze deun, naiz eta egunak bilakaera hau izan. Ardatz horiek ditugu eta hor gaude ipargaldu gabe. Eta azkeneko helburua jaia handitzen denean ez da zailagoa egiten? Bueno, jaia nik uste handitu dela, handitu behar zuen punturaino. Hemen itzaltzu oso herri txikia da, urte osoan zehar 22 pertsona bizikea, ditugun infrastrukturak ditugu, orduan gehiago ezin da handitu, ezin da karpa handiago bajarri, ezin da kotxeentzako aparkaleku gehiago atondu, duguna, orduan hori kontutan hartuta, nik uste baita ongi etortze zaigu tope bajartzeko, bestela handitzen, ez dakit. Orduan, dugun horrekin nik uste konforme eta kontent. Eta, aurtengo egitaraua zein da? Bueno, aurten nahiko egitarau txukuna antolatu deu. Errepasako ditut pixkat orduak, ze oraindik azken momentu aldaketatxo batzuk egon die. Baina, emango jo hasiera larun batin 12etan, hemen Gartxoten taian. Hori agurtxo bat irakurriko da, eta ondoren hemen Baiarako Oxanda hotz taldeak abesti bat abestuko, izango ditugu txistulariak, kilikiak ateako ditugu, Gartxot, Frai Marti eta Arturo Kampionena aurten. Eta ondoren hemen plazan jauziak dantzatzeko parada izango da, eta baita bermuta hartzeko ere. Ondoren karpara jungo gea eta ordu biterditan herri bazkaria hasiera emango zaio. Eta ondoren urtero bezala zazkien zozketa ingo da, eta bosterdiak ingurun Jon Maia eta Julio Soton bertso saio dinamikoa izango du. 7 kaldera gatu bikin dantzaldia eukiko deu, eta ondoren 9:30 10:00 bitarte bokata afaria, goze denak indarrak hartzeko gaueko parrandako. Eta gero Ezekiel DJ-a musika jarriko, afalondoreko tartetxo baten, eta 12:00 aurrera Malakiasek eskainiko bere kontzertutxoa hemen karpak. Eta igandera begira, goizetik 2 aukera, 10:00 Elkorretako menditxangoa, ateako da Gartxoten taiatik, eta 12:30 karpan, hemen Baiarako haur, gaztetxo eta mendira animatu ez direnentzat porrotxen emanaldia izango da. Eta ondoren, bazkari informal bat egingo dugu, aurten, agurra baino lehen, eta putxerak izango ditugu. Eta egitura normalean urtez urte asko aldatzen da, edo gutxi gora bera berdina da, baina aldatzen dituzue taldeak eta... Bai, hori da, azken 5-6 urtetan 2 eguneko Gartxot eguna antolatzen hasi ginenetik formato berdine da, ez? Larun batin hasiera ekitaldia, aurkezpen txoren bat, herri bazkaria, bertsoak, eta gero jauziak eta kontzertua. Eta igandean, Elkorretako mendi martxa, eta saiatzegean mendi martxa daun bitartein, hemen karpan gehien gaztetxo eta aurrentzat ekintzan bat sartzen.
Eta bai, formato horrekin gabiltza azken 5-6 urteetan bai. Eta edozeinek parte hartu dezake hauetan? Bai, noski, hori libre. Gure helburukin bat iteun edozein, hori, atea zabale ditu. Bai, itzaltzukoak eta bai, karpakoak ere bai, noski. Eta zerbait egin behar da, berta, apuntatzeko edo izena emateko? Bai, gehien bat izena eman behar izatea herri bazkarirako, ze plaza mugatua die, karpan 200 pertsonak bazkaltzeko aukera dute, eta hori, epe muga hori ireki genuen abenduak 31-tik urtarrila 7-ra, bazkideek bazuten aukeratik eta gerozteko, eta gero urtarrila 8-tik aurrea ja zabaldu genuen nahi zuen ororentzat. Egia esan, urtarrila 8 eguerdirako tiket guztia ja salduta zeuden, eta hor ja martxan edo ireki izan itxaron zerrenda, eta momentuz ez da mugimendu handirik egia esan. Eta normalean jendea animatzen da, harrera ona izaten du? Bai, hemen Baiaratik, bai Euskal Herri osotik, bai, jende pila bat, deika, korreoak, informazio eske, abar, eta egunin bertan baita. Naiz eta bazkarirako tiketik ez egon, jendea gerturatzen da goizez, gero edo bazkaltzen du Otxagabian, edo berak ekarritako jana, hemen inguruan, eta gero ja batzen da, bai, bertso saioetara, ze naiz eta bazkarirako tiketik ez egon, bertso saiora eta ondorengo ekitaldi guztietara sartzeko aukera da, arazori gabe. Eta zer motatako jendea gerturatzen da euskalduna, pentsatzen dut, eta adinaren aldetik, gazteak, ezain gazteak? Badanetik, adin aldetik gazte asko, eta gero Gipuzkoa Bizkai ingurutik desente egia esan, bai. Eta gero herria txikia izan da, nola antolatzen duzue hainbeste jende etortzea, ezakit autobusak jartzen dituzue, parkina? Hori da, jende bat igotzen da kotxez, baina beste aukera bada Otxagabian kotxea utzi eta autobus edo taxi zerbitzua jartze dugu. Aukera duenak, eta lasaiago ibili nahi duenak, utzi aldezala kotxe Otxagabian, eta autobusa izango du 11:30 12:00, larun bat eguerdian, 9:00 9:30 Otxagabiatik Itzaltzura igotzeko, eta gero gauien 3:30 4:00 ja Itzaltzutik Otxagabiara jaisteko. Orduan hori ere, nik uste zerbitzu eroso bat eskaintzen degula. Eta autobusa, ezakit tiketak erosi behar dira aurretik edo momentuan bertan erosi daitezke? Ez, hori da, momentuan bertan, bidaia 2 euro pertsonako, eta listo, txoferari ordaintze zaio, eta beak, igo eta jaitsi egite zaitu. Primeran, orduan aukera hori oso ona da ez? Hori da, bai. Parranda lasai egiteko. Zuek, zer da espero duzuena egun honetaz? Bi egun hauetaz. Ekitaldi guztiak ondo aurrea ateatzie, eta jendeak disfruta dezala. Hori, behin martxan aztean nien, gu baita lasaitze geha, eta ikuste dugu baita, azkenean badugu urte batzutako esperientzia, eta pixka badoa dana, sobre la martxa esaten dana. Maite, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, hemendik gonbidapena luzatzen dugu, jendea animatzen den, eta zuek ere disfrutatu egunaz. Bale, eskerrik asko zuei, aukera emategatik. Mila esker. Ondo segi, agur. Aio. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, arratsalde ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea,
orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.